bilduko alizioaren ordezkaria Juan Luis Ilarramendi. Bueno, momentu Imanolek gol bat sartu du hemen, kriston gola. Guk esaten dugu, krisi egoera oso larria da, da udaletxeek honek zorpetxe maila ikaragarria sortu du. Proiektu handiak daudez eta kontu ekonomikoare bai oso handia dira. Guk proiektu eragin handi horien aurre iteko erdi mailako inbertsioak beharrezko direla esaten dugu. Guk proiektu handi horiekin dago krisialdiekin ezin dugu ezer egin, horiek momentun berrasteko ikusi behar genuen nola dago zen, baina bai inbertsio ekonomikoak dirua nola baite gastatu berdintzu egin, baina proiektu erdi mailako proiektu egin. Ea zer dion azpiegiturez, TES Euskadiko Ezkerraren ordezkaria, Patxi Elola. Bai, proiektu handi asko hasita daude edo hitzartuta ere, bai Eusko Jaurlaritzarekin da bai diputazioekin. Asko horiek egiteko gaien laguntza behar dugu. Ondala gutxi hitzartu dugu, jondan urtean trena lurperatzekoarena, Imanolek esan du saizbidearena. Badaude pendiente polikulturala ero. Gu pesetikan esaten dugu beharrezko dula Zarautzak olako egitarago bat, baina Zarautzako egokituta. Baita ere, lehentzat ematen dugu industrialeak sortzea, zeren industrialdeak sortzen ditugunen edo berriak egiten ditugunen eta martxan daudela ja esan dugu, ordun, Salberdinetik anjuten dianean errota berrira, han, mila etxebizitza egiteko aukera izango du eta hoietatikan bosteun babes ofizialetikoak eta hoietatikan beste hainbeste, erdia baino gehiago, errentan, alokairuan. Baita ere, obra txikiak egiteko aukera izango dugu, lehen izan dugun tokiko garapenerako agente horren bitartez badako Zarautzen herriko langilekin, herriko gremio autonomoekin hainbeste lan egiteko aukera izango dugu. Eta azkenik, azpiegiturez, ea zer diren Aralar Ezker Batua alderdiaren alkategaiak, Andoni Ibargure. Gure aldetik, azaldu, ez dugula makroproiekturik gogoko, eta orduan polikulturala ez dugu ikusi eta ez dugu ikusten beharrezkoa denik. Baina iruditzen zaigu pixka bat EAJaren kudeaketaren eredu bat izan dela polikulturala, baina PPE, EA eta orain hamaika baten laguntza ere izan duela horretarako. Dagoeneko 2 milioi gastatua direla gogoratu nahiko genuke eta oraindik ez dago zerre, proiektutan gastatu dira 2 milioi eta gainea Afete eta Austriako batekin ere kontratu bat dakau indarrean eta ez dakigu hori ETT-are zenbat suposatuko duen. Eta irutzeko horre bai, sortuko digula zuloa udaletxeko gasunean. Bai, ikusten dugu, azpiegitura egoki baten beharra, auditorio duin baten beharra herrian, baina polikulturala gehiagizko irutu zego hasieratik. Gero aipatu nahiko nuke bai, trenaren inguruan ez dakitela noizko izango dugun trena, oain gaina Donostialdeko metroa ez egiten hasi dira, orduan pentsatzen dut Zarauzko atzera ingo dela, baina oso argi dakauna gure aldetik da, Zarauzko udalak ez lukela inungo diruri jarri behar trena egiteko. Trenaren kompetentzia Eusko Jaurlaritzarena dira, eta gure iritziz, Eusko Jaurlaritzak hartu beharko luke kompetentzia hori bere osotasunean, eta ez hasi herriei eskatzen diru partidak. 5-6 minutu ditugu gehi interesgarri honi buruz aritzeko, interbentzioak zenbat eta laburragoak izan, orduan eta hobe, orduan eta txanda maizago izateko posibilitatea legoke eta nik hitza noiz emango zain ez egon. Elkarri gaina hartu beldurri gabe. Nork hasi nahi du? Venga, Doni. Errepideen inguruan azaldu gure aldetikan ez dugula ikusten, kezkatze gaitu eta ikaragarri gainera autopistaren hirugarren erraia planteatzen ari direlako. Gure taldetik ikusten duguna da, Lasalle edo Azken Kale inguru horretan ez dagoela espazio horik autopista bat hiru karrilekin eta bariante bazartzeko, eta horretik eskatuko duguna da eta insistuko duguna da bidegik Zarauzko gunearen inguruan behintzat bi karrileko autopista utzi dezan. Saihesbidearen bigarren zatia, ez da oraindik adjudikatu, Imanolek ez du jarri adjudikazioa, baina bueno, irutze gure bai, lasai. Astakeri badela, tunel bat egitea, Getariko bide hortara emango duena, ematen dituen arazo guztiekin. Eta barrianteren inguruan, bere garaian esposizioan jarri zenean, alegazioa esatu benitun, eta guretzako barrianteri ikusten digon pega nabarmenena da, Igeren inguruan, osea, Biztalegren azpian, rotonda bat dago egiteko asmoa, eta rotonda bat ingo dute mendiari kriston puskaten duz. Gure iritziz, askoz logikoagoa, eta agian merkeagoa ere bai izango litzake rotonda autopistaren gainean egitea, eta horretarako eredua Zornotzan bertan dago.
Es nik esan dut egia da ez dugu obrak ikusten zaiaz bidean, baina batzuk egin duguna da hitza eman herriari lotuko genuela 28 milioi balio duen zaiaz bidea egingo genuela hitza bete dugu dirua lortu dugulako eta hortan ibilialako azkenengo lau urtetan hori lortzen. Azkenengo txampan lortu dugu eta zarauztarrok saiaz bide berri bat izango dugu. Baina berri diot, Zarautzek egin barruna da mugitu. Zarautzek barruna da gobernu sendo bat, lidergo garbi bat eta beste administrazioekin lotu hitzarmenaren. Trenarena aipatu du, trenaren lurperapenare izuezko garrantzia dauka, guk horre hor diru kopuru bat lortu genuen, hitzarmen bat iztea lortu genuen, egia da orain badakipatxik esango dugulako, eta hori da, zailburu berria, eta zailburu berria sinatu du. Baina lorpena guk egin genuen bere garaia. Eta egia da baita, bai, jendeari esan bat zailolako, egia da baita, Salberdinen inguruan ere, azkenengo pandala bilabeteko udal batzarrean, plan berezia onartu da, behin betiko. Uztet, aurrera paso batzuk eman direla, mantxo, badakigu mantxo, batzutan ere, tramitiak ere mantxo eramaten gaituelako. Egia da baita, orain astiren garaia dela. Hor, nahi bali badugu, kirol, esparru berria, atletismoko pista barruan dela, hor esfortzu bat emarra dugu, zorazki erretarren parte hartzara gaina sustatzeko balioko diguna, uste kulturen erekuntza bat ere behar dugula, eta barretan. Gauzatxo bat bakarrik, hemen behar da, azkuzkundiak inbardia zarriro, hartako igual horrelako promesak lentsio torreko litzaiguke. Variantean asunto hori nahiko, usteet, Imanol ondo betakiela, oso atzeuta da torrela eta ja serioz itzegin da, ba, nioz eta katz handia dagoela. Eta proiektotaz etxen etenian, badakigu oain arte zein egon da hemen zarutzen agintzen, eta oain izaten dituen promesak, eta oain berri lore errepikatzen dituzten promesak, eukidue zenbait eta zenbait urte, nik amabi urte dara maz amez zarautzen zinegotzi, eta amabi urteetan, oain berri lore esaten nahi dian promesa horiek oain dikan egiteko daude. Bueno, proiektu handiak, eta bat eta zitzen godet, eta da saiez bidea. Egia da, saiez bidea kokagunea, ba, nahiko alrebeza izan daitekela punto batzutan, baina orain, karretera generala herrierditik anpasatzea askoz ez okerragoa da. Zeren eta 5.000 kotxe eguneko eta udaran zezanik ez horren pasatzen dira. Beraz, muga hori nola ala garbituko genuke. Eta horrek ekarriko lukeen herri erdi ontako lasaitasun hori. Eta erabilera eharra ere izango litzake. Baina hori esan dut proiektu handiak. Baina proiektu txikiak da lehen esan duten bezala herria eta udalak ze askotan lagatzen ditugu diputazioa Eusko Jaurlaritzai eta enpresei langabezia nolala langabezia erantzuteko. Baina proiektu txikiak eta zautzen baditugu eta herriko jende, herriko langile eta herriko autonomo eta herriko enpresa txikiek egin dezaketekena eta da zenbait eraikuntza zarautzen daudenak adibidez torreoia hainbeste biztalegreko torreoia hainbeste bider aipatu dugu denok gainea, hemen inorreztoa libratzen torreoia edo narrosoko jardineruan etxea konbenio baten bitartez hori bertako gremioekin eta zean azken puntu goian daun eskola zahar hori handago eroitzen baina hori dana geu izango genuke aukera esaten dugu moguan herriko herritarrei lana emanez eta bukatzeko eta udal teknikari eta brigadan bitartez horien zuzendaritzapean. Nik esan behar dut, amabi urte pasaditu zinegozi patxi, eta klaro, erdi mailako inbertsioare ez deuin. Ez, haundiak, erdi mailakoak, ez da txikileak. Gure alderetikan, esaten duguna da, gauzak, haundiak, inbeharren, inberdia erdi mailakoak eta herritarrei eskintza emateko. Ez konstruktorak emateko. Gu eskatze dugu jendiaren zat iteko lana. Adibidez, trena lurperatzera, gupai, nahi deu, baino, ze ingurumenen ze kalte iten du. Hori guztien dut, astertzeko dola. Baitale, polikulturala, bai, herriak behar aldu olako gauza handi bat. Nik ustez, ezetz. Infrastruktura aldetikan, berre deu. Baina, soluzio egokia bere baliokin eti berduguna. Eta bai, gehienen bat, errota berriri, bai,
aldela martxan jarri behar du. Horrekin bai. Horrek, gaina, lehen bai lehen, usten dut, eman behar dagoela martxan. Bueno, nik esan behar dut, horri kulturala sortu zela, gratidan ez, Zarauzko musika eta kultur talde beharrei erantzunez, ez? Beraiek behar batzu zuten eta hortik sortu zen ideia. Gero bestalde esan behar dut, bueno, hemen batzu beste esateie, hau ez dezuein, hau prometitu zenioen, ez da egin, nik dakidanez, maia honetan, ba, Euskize eta Jarramendi jauna eta nik, ezik beste hirurak gobernuan egon dira, azken lau urtetan, beraz, sose ere erantzunkizunaren bat ere edukiko dutela. Ez bakarrik medaila jantzi, baizik eta